sartu dira eta estatxa hartzen oraintxe, bien bitartean hori jotarrak, hor dugu Gorka Aranberri, beso altxatuz, esanaz, ni horrela ezin naiz hasi, hemen ez dut ikusten hau nahi bezala, Arostegi ordezkariare hor ikusten dugu, eta, bueno, itxasoko uretako epaileak, Ibaizabalen gaude, are begiratzen du orain estropaderemua, begiratu du hori jo, eta poliki, esperientzia handiko patroia baita, badoa. Bai, nik uste dut, hortze goen ontzia. Minututxo bat, hori gehiago. Ura gehiago. Gira hori otaren palak, arkoteetik gertako arraun sortarekin batxar hori. Hala, horiak eta beltzak. Bueno, hor dira. Estatxaren bila doa, Aranberri. Orantxe hartu, beste hirurak prest dira. Bigarren kaletik Donostiarrak, hirugarrenetik Ondarroa, laugarrenetik Gabo. Abante dadur! Solo dadur! Aizeak ematen du pixka bat egin duena goxatze aldera edo. Hala dirudi. Nesken txanda meintzat gehiago. Zer esan duen Gorka Aranberrik, Tensa proa! Olatu ziok kontra. Bueno, Tensa neuki, epailen agindutara zuzenketak egiten lehorretik haien arteko berriketaldian ditugu epaileak. Erne. Izenak esan dakon. Erdi aldera enfilatuta, Bai hori olenbiziko kaletik eta Kabo ere bai laugarren goten nire ustez. Manera txoria, Erne! Bai! Baleko irtera! Bai? Hori jo, Garbi. Nola bide hartuta. Estilo bera, erdi aldera bezala. Dik aldearen bila. Alduen neurrian, Garbi. Donostiarra eta Orio, estropadaren buru hartu nahian, Ondarroa eta Kabo, segundu bateko atzerapenarekin. Ea ba. Orio gogoratu. 6garren izan zela, 7 puntu bildu zituen lehen estropadan Bilbon, Donostiarrak 5garren postua, 8 puntu. Ontzi hauen artean bizkorrena izan zen, gero Kabo eta Ondarroa. Eta jadanik Ondarrutarrek eta Galiziarrek 10 segunduko atzerapena dute, Ibon. Bai, pasaden astean Kabo hori ere lehenbiziko estropada erdia osatzea, Bezente kostazitzaion, Ondarroa reiz bezala, Ondarroak pentsa nola aldu zion, begira, Orio eta Donostia, hortxe, Orio eta Donostia den gune hortan, kanala huidea hortxe hartzen du korronteak indarra, eta biak horrexen bila. Orio horren, bigarren kalean. Bueno, ipa dezagun, hori jo. Katalunia baino lezen txapelketa irabazi, 8koa, eta bi gizon sartu ditu Salsamendik, eta ipagarria Imanol Garmendia hanketik hortxe dugula, ezta? Hori da, Zigor hanketik Imanol Garmendia, eta Baborrean 5garren tostan, Josu Ostolaza, Aginarra, hor trenirua pixka bat egokitu du, Xabier Arregi, 5garren tostara, Elortza Estrigorren 3garren gora ekarri du, Martinez Ondarrutara 3garren gotik bira, eta bestetik Inigo Mujikak, pasaden astean estropadarik ez zuen egin, eta gaur bere horiko tostan 2garrengoan ari da Baborrean. Eta begira palak, Pala, horiak eta beltzak. Segundutxo bat, Orio eta Donostiarraren artean, Orio buruan, eta lauko atzerapenarekin Ondarroa eta Kabo. Bazen bantxa ontziarekin Igor Makazaga prestatzaile, eta Arkaiziatz patroi lanetan, eta hemen gaur atxedena Kepa Arrizabalagarrentzat hanketik ibili zen, eta gaur Elizazu Julen, bere tokian. Hori da, Orion bezala xe, Donostian ere, Estrigorrankean aldaketa, Julen Elizazu, lehenbiziko tosta horretan, eta Kepa Arrizabalaga barruan, eta esan dezagun, pasaden astrean, estropat jogautako, Ibai Laboa, eta Jose Leibarrek ere, gaur lehorrean daudela gaur. Ondarroa eta Kabo asko galduta, Hemen errazti, bataz besteko adina 28 urte, datu osagarriak ematen aleginduko gara, eta erraztiren agindutara nolabait Iriondoren arrauketa pixka bat aldatuta bai, baina sendotasuna erakusten ari da Antiguako ama, Ibon. Bai, pasaden astean erlojupekoan ere bai, gaur 3 aldaketa egin ditu. Iñaki Erraztik, lehorrean utzi ditu Jon Carrillo, Erlantzegia eta Josu Elu, Sergio Corrales ere sartu du, Baborrean, baina gaur, pasaden astean ez bezala, 3 minutuan dagoeneko estropada buruarekin 2 minutu galduta, Antiguako ama.
eta Cabo da Cruz. Hemen dugu Patroilan eta Nermo, prestatzaile Beni Silva, kuadrilla sendotuta demoraldi honetan, eta zerradila barruan, Ibon. Hori da, 5. tosta estriborrean horretarako, tostak egokitu egin behar izan ditu, eta besteak beste, Iago Davila, pasaden astean, espalda baborrean zen mutila gaur, espalda estriborrean jarri du Beni Silbak. Borobil barruan ikusten dugun zenbakia da, zenbat estropada, batzuk berriak bat, besteek biak egin dituztelako, eta berdez baiestatutako horiek, nolabait, tosta hori dutela, haiena, hor, dantzan ibiltzen diren beste horiek, nolabait keinu horren faltan, izango ditugu, zinu horren faltan, eta momentuz esan dezagun atzean, nolabait burruka dagoela gorrien artean, Ondarru eta Cabo, eta Orio eta Donostiar aurretik eta Orio burua hartuta. Orain Oriok balitzaren bila, egin beharko du hor, bere bidetxoa, Ibon. Bai, behar bada ez, metro gehiago hor Orio ikusten baita, lehenbiziko eta 2. kaleko muga horretan 2. kalean, orain balizaren bila joaterakoan, metro gehiago, eta ea gero zer egiten duen Gorka Aranberrik, Konparaketa egiten badugu, aurreko tandakoekin bizkorrago, luze honetan, oraintxe ikusiko duzu erreferentzia. 5-0-6 egin du Tiranek, nahiz eta gero azkena izan den. Dezente azkarrago, honek izan du, indar hartzen ari dela korrontea. Argi Ziabogak. Ea gero bueltan, hotzi bat, Bai, Urixe, Ziaboga, Abante Baborrak, Ziaboga azkarra. Ia 3 segundu, gehiago Donostiarrak. Nik uste dut, Bastarraren bila datorrela Gorka. Bastarraren bila dirudi, bai. Ondarroa 7 eta Cabo ia 9. Maniobra ostean, Oriok Donostiarrari 2, 3 orain. Ondarroa 8 eta Cabo da Cruz 10. Orio lehen tiran baino 16 segundo bizkorrago. Hori luze batean, bai, Orio badakigun maila altuago treniro dela, baina 16 segundo gehitxo da. Horren zan du, pero Lanerritan ikusiko du, Referentzia, 4 eta 50 Oriotarrek eta traineru bateko errenta du Oriok Donostiarraren aurretik. Donostiarrak ere lehiakor, Lakasagaren kuadrilla sendo, Ibon. Denboraldi aurre osoan bezalaxe, gehienetan 10 segunduren bueltan ibili dira eta azpitik ere bai. Hau niretzat ez da harritzekoa, 6. minutuan, Donostiarra Oriorekin, Oriorengandik 3 segundora egotea. Ez da gutxia horik ere, beste, pasaden astean aurretik geratu zen. Manuela Places, Cabo, buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Bueno, estamos viendo una segunda tanda con 2 embarcaciones, Ondarroa y Cabo, marcando el peor tiempo. ¿Qué me cuentas? Bueno, para nosotros esta regata no tiene mucha referencia porque bueno, sabemos todos cómo es el campo y bueno, tendremos que empezar a mirar ya cuando todas las calles sean más iguales y más no haya tantas diferencias, vamos. Sí, porque os ha tocado bogar por la calle 4, no sé qué han dicho los remeros cuando han sabido que les tocaba esa calle. Normalmente no dijeron nada concreto, la verdad. En principio, pues remar y hacer todo lo que se pueda. ¿Regatas, te refieres a regatas de mar, por ejemplo, en las que Cabo pueda mostrar algo más? Sí, a ver, aquí lo que es el río y demás siempre es muy complicado para nosotros, no tenemos hábito. Entonces, bueno, a ver si empezamos ya con regata de mar y podemos hacer algo más. Pues mucha suerte para Cabo, Manuela, gracias. A vosotros. Bueno, bihar bertan aukera. estropaderemo aproposa dute horretarako. Bueno, hemen datu bat. Donostiarra eta Ondarroa parean dira orain. 5 segundura, Orioren errenta gora eta Ondarroa Donostiarraren denboratan hor, eta gero Cabo atzeraxiago. Cabo hori buruz esan dezagun, arrauntzaloi beste datu bat emateko, izan dutela udal mailan gora beratxo bat, nahiko garrantzitsua aste honetan, egoitza berria dela eta ez dela.
€400.000 aurrekontu bat, eta gero baimenak atzeratu direla, eta diru horren erabilpena dela, eta saltza handi xamarra, hango alderdi politikoen artean, aste honetan bertan. Baina, bueno, guk kirol ikuspegitik jarraituko dugu hemen, eta une honetan, Ondarroa eta Donostiarra burrukan, eta Ondarrutarra segundu bat aurretik. Igor Makazagarekin eginako elkarrizketa ere badugu, eta lankideok pres baldin badugu, orantxe luzearen erdiparean ditugu, eta aukera proposa izan daitekea. Yeah, man! Wey! Directo! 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 Ai! Bai, gustoa lehengo astekoarekin, eta, bueno, aste honetan ere gogotsu. Uste, astean zehar ondo bilik gela, eta, bueno, ilusio handiakin. Nik uste hitza hori dela. Ematu topikoa dela, baina ilusio handia dakau. Eta, bueno, baina gogotsu. Bizka terren barko da, momentu bakoitzen erabaki zuzenak hartzeko, eta bueno, tokatzen dela ere, zuku bat atzeko asmoakin, eta baikor natoz. Gu bentsa ondo gaude, mutilatanak prest eta gogotsu daude, eta bueno, eta nire hone ere pertsonalki egile esateko, bueno, sartu bertenen ibilien ez pixkat maila nagusian, eta inoiz baino gogo gehiagokin, eta ilusio handiagoakin. Ilusio handiarekin Igor Makazaga, apaltasunez hitz egiten, baina lana egiten, eta itzu, Lana ona. ikus dezagun hau, Orio eta Ondarroaren artean orain 3 segundo, Donostiarra 5 Kabo 8, aizu ematen du, Nola ulertu behar dago? are eta aldetik, luze honetan, hobeto xago moldatu ote diren edo, Bai, Orio eta Donostiarra estriborrerako, eta hor, estropada eremuaren erdialdetik hobeto etorri dira. Azkarrago. Lan erditan San Pedrok 9 eta 59, Jaziagogak, Orio aurretik orain, 9 eta 58, Ondarroak 2 gehiago, asko orekatu da txanda, Ibon. keragarri. Asko. Berden, Orio Ondarroarekin 7 zituen, lehenbizikoan, eta orain, 3-4 segundo. Ateratzean behar badak gehiago. Begira Kabo orain nora datorre. Begira nabarmen nabarmen. Taimaiaren datuak, lan erditan Oriok 9 eta 58, Ondarroak 9 eta 50, Donostiarrak 9 eta 53, Kabok 9 eta 55, lauak, lehen txandako azkarrena baino, bizkorrago, 4 segundu bizkorrago. Ea orain luze honetan. Ondarrutarrek eman dute pausua. Ikeragarria. Orain guztiak erdiaren bila. Eta aurten, bueno, dezentetan esan duguna eta eskotan esan duguna, hemen bandera non dagoen, ez dago jakiterik, Sekula ez, eta aurtengo denboraldi honetan, badirudi, oraindik gutxiago. Eta gaurko egunez, eta hemen Maria aldaketa, hemen nolabait estropada erdian dela, are eta arriskutsuago, Ibon. Nik hauza bat esango dizut, eta aitortu egingo dut, gaur ez da bater erreza, hemen estropada eremu honi, tankera hartzea. Entrenatzaileak berak ere, pentsatzen dut, zalantzaz gainezka egongo esate baterako, orain ikusita, Ondarroa estropada eremuaren erditik, nola etorri den. Eta bai, eta ikusita lehen San Pedrok ere aukera izan da, Erdiari eutsi dionek, erabaki hori hartu duela. orain berriro ere, beherantz, Orio Ondarroari, Donostiarrari, tartea zabal. Unai Luzuriaga daukat hemen aldamenean, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, Donostiarra ikusten ari gara orain pixka gehiago galduta, bigarren luzean parekatu da, egia esan estropada, ezta? Bai, nahiko fuerte atera gea, ikusten ere gara orain Ondarroak aurrea hartu digula. Eta, bueno, esplikazio, kale zozketan, badakigu hemen zer gerta daiteken, ez dakit eskusa bezala, balio duen, baina, bueno, orain hor 3. postu gertu gaude, eta mantzentzen dugun, eta Ondarroa aurretik usten dugun. Edo nola ere, Igor Makazagarekin hitz egiteko aukera izan dut estropada aurretik, eta berak ilusioa aipatu du, ilusio hitza. Ilusioa da nagusi, ez da Donostiarran. Bai, argi dago, gu lehengoan esan nuen, ilusioekin etorri gehala, gure lehenbiziko urtea liga honetan, eta, bueno, hori da hitza, bai, Igorrek oso ondo esan dizu. Eta estropadak jokatu ostean jakingo dugu, ze tokitan dago traineru bakoitza, ezta? Baina aurreko astean 5. tokia eta gaur momentuz, ikusteko dago ze denbora egiten duzuen, baina alan dabe, erdiko txanda horretan, bigarren txanda horretan, ondo. Bai, oso pozik ditu ginen, lehenbiziko estropada liga honetan, 5. postu egin,
zer gehiago eskatu dezakegu. Eta, bueno, esan nuen bezala, orain estropadak, ikusiko dugu nun jartzen diogu, gure lekoa zein den, eta ilusioarekin aurrera segituko dugu. Bueno, eman erreferentziak, eskerrik asko sorteo. Kasoei. Momentu oso ona Orillotarrentzat, Orain, eusten badiote honi, azken luzeari begira, errenta ederra da, Ibon, eta askatasuna ere emango dio. bai, baina gero erabakiak hartu behar, eta ikusita, Bai, ondarroa, asmatu egin behar nola gero. etorri den, estropa eremuaren erditik, Oriok eta Donostiarrak, itxura guztien arabera egin beharreko maniobra, estriborrera jo, baina ondarroa erditik azkarrago etorri da, orain zer egin behar du, ez da bat ere erraza, nik eneukake bat ere garbi, egitan esango du, eneukake bat ere garbi. Hor da Orillo, errenta ona du, gora doa gainera. Lan erditan, ondarrutarrei 2, orain 8. Hortxe dira, 360 metro, Gorka Aranberri entzuten duzu garbi. Eta argi Donostiarra eta Kaboren artean, Kabo gaur ere, lehenbiziko bizi luzeetan, hortxe denbora asko galduta ziren, eta gero eusten. Lehenengoak galdu dut desiente, Bai. baina gero errekuperatu egiten dira botella hauek. Nolabait, ez dakit nola adierazi, motor kontutan sartzen bagara, dieselak esango Diesela, genuke, hori da. Edo teknikari batek esango du igual, aktibazio gehiago behar dutela, ez? Hasieratik lanari ekiteko edo. Atenean dara, mate, hauen. Bai, hau latza dira, sufritzaileak. Orain distantzia berriz, egonkor. 15 eta 19 markatu du hor lehen txandako garaileak San Pedrok eta orain txandako apalenak, Kabok, San Pedro baino 8 segundu gutxiago ditu, Denbora gurutzatuta diferentziak badira gaur, Ez dago Bueno, bat ere hiru erraza gaur. traineru, errenta ederra du Orillo. Estropa eremua interpretatze gaur ez dago bat ere erraza, gutxitan bezala. Ja, Altxerrik sartu du horren motza. 14 eta 55 Orillotarrentzat. Ea norabidea. Nik uste dut estriborrera jo duela. Hala iruditu zein niri ere, baina laizzer erakutziko dugu Fernando Lopetegi gure realizadoreak hori. Ondarroa Donostiarraren aurretik, lehen izugarrizko luzea egin du, bigarren Ondarroak, ea orain. Eta hala ere diferentzia segundutxo batean dago Ondarroa eta Donostiarraren artean baki, eta Kabo 17. Hor duzue. Begira orain Donostia baborrera, lehen estriborrera jo du. Aldaketa garbia, Begira, Igor Hortxe Makazagak. ari da, garbi mugimentua. Mikel, niretzat gutxitan bezala zaila, Orio berriz estriborrera, gutxitan bezala zaila, gaur hemen nola mugitu. Batzutan argi ikusten da, haizeak eta korronteak, baina hor korronte aldaketa ere, haizearekin datokatu eta oso zaila. Gure pantailari begira, Gorka Elordi daukagu, Ondarroa, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Hori, esaten nahi nintzena, ez da zenbat nervio, Bai, oso ondo ari gara eta posik, baina hori, ono urduri, ez da? Kabok beti gogorra maitzen dau, eta ez da nire fitxa. Kabo badirudi gerturatu dela, egia da, baina Donostiarra eta Ondarroaren arteko borroka oso estua izaten ari da. Bai, orain arte bai, lehen bigarren luzin aprobetxa du apur bate bentaja bizkal lortzeko, eta ia ongun bueltako luziba ono urtetezkun. Maria egiz esan, espero da berazka aztit, bizkate ez izate gaina erreza, baina, bueno, gaur gainea 3 debutari dakau TKE ligan, eta, bueno, ia postena ikusten eurak estropa hona etxen da zela. Kaleari buruz, 3. kale horri buruz iritzi? Estropa hasi aurretik ez genuen pentsaten oso ona zanik. Ze pentsaten genuen jada marea beraka hasiko zela, eta orduan kontrara ibiliko ginela. Eta aldiz, momentuz ez dirudi nahiko geldi egon dela, eta lehenengo zatian bintzat ondo egon dela. Orain segurazki geroz eta okerrago izango da, baina ea bintzak gurea bukatzen duen. Gorka, basorte hon eta eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Ondarroa eusten hor, bigarren postuari, eta Donostiarra eta Kaboren artean ematen du luze latza izango dugula hemen ikusgai, Ibon. Ea bukaera. Donostiak lehen ez bezala baborrera jo du. Zirte dozart, hori Makazagan alde, hemen erabakiak hartu behar dira. Bai, agindu Ziago hartu garbia, eta agindu bere garbi. patroiari, eta venga, guazen.
Txandako azken protagonista, Iñaki Arostegi Orio, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Beno, aurreko astean badakigu, Espainiako 8ko txapelketa horretan traineroan ibiltzen dien mutil batzuk egon ziela. Aurreko astekoa beraz izan zen istripu bat. Istripua ez. Ni da aurtengo liga dagoen erakusle bat, ez? Talde asko daude maila handian eta, bueno, 9 segunduta gatu ginen, baina 6garren iteko bali izan zigun, ez? Eta, bueno, alde hortatik, lanen jarraitu berra dago, aber asteukara ondo lateatzen den, eta hortxe besterik ez dago, jarraitu. Aurreko estropadan egindako postuaren arabera eratu da gaur, bigarren txandan aritu zarete. Txanda hobeagoa dela uste duzu? Ez dakit hemen, ondo horiek atatzei badagoz, aizi alde batea dago, Maria aldaketa metxe dago, baina bigarrengo luzen adibidez bastarretik asko galdu dugu Ondarrukin, oain ordi aldagoaz, hortxe mantentzen nahi zaigu Ondarru baien abantaila hori. Ez dakit, ikusiko dugu gero ze gertatzen den. Hori, ikusiko dugu gero, baina helburua, horrezko txandara bueltatzea ez da. Bueno, helburua da estropatik estropa hobetzen jutia eta gero muturra sartzeko gaigen. Sorterik onena, Iñaki, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Hori jo, kontrolpean du txanda, erreferentziako markatzen ari da. Burruka izugarria, atzetik Donostiarra eta Kaboren artean, segundutxo bat besterik ez. Eta Ondarroa, aurrera doan neurrian, ematen du, hobeto doala. Eta nik gaur ikusten ari garena, ez dakit, inoiz oso gutxitan ikusi dugu, alegia, bi entrenatzaileek, bigarren luzean erabaki bat hartu, eta gero, korrontea eta teorikoki indarkeiago bertzuenen, biak zuzendu, biak rektifikatu, erditik etortzen. Harrigarria, Beste dato bat, San Pedro ikaragarri ibili da hirugarren kaletik eta oso ondo etorri da. Begira orain, beste mugimentua, Donosti, begira non den hori jo ere bai. Ikusi dute Ondarroa oso datorrelako ora. Eta orain hirugarren kale. Begira noruntze, hori obera ere. Garbi dago, estropada ere osoa zeharkatu. Ni jota marrituta nago, Mikel. Hemen gutxitan ikusi duguna bezalakoa gaur, Laugarren kalera denak. Ikaragarria Jaun Andreok, hori jo aurretik, Ondarroa bigarren, eta hirugarren posturako Kabo Donostiarra. Kabo lehen aldiz, branka aurretik sartuta Donostiarraren aurretik. San Pedroko 20 bederatzikoa markatu du, eta Donostiarra eta San Pedroren artean, Kabo Donostiarra eta San Pedroren artean, segundo bat, Hori horentzat, erreferentzia hor da, 19:54. Ondarroa. Haze, estropada Ondarrotarren. Kabo irugarren, Donostiarra laugarren. Horiok 19:54, Ondarroak 20:02. Eta begira hau bideo finixarekin. Kabo, 20:09, San Pedrok egin duena 20:09, eta Donostiarra 20:09. Beraz, bideo finixa aztertu behar da hau birkonfirmatzeko. Denboratxo bat emango diegu epailei, argi dago azkarren hori jo izan dela, 19:54. 70-18, estropada eremua erabat zeharkatzea, erabaki dute Oriotarrek azken luze horretan, hor dute orain arteko denborarik onena, 8 segundo Ondarrutarrei, gero Kabo, San Pedro, Donostiarra, San Juan Kaiku eta Tiran, iragarkien ostean, ea epaileek bideo finixa ondo landu eta eunenekoak zehazten dituzten hemen txegara, bere ala horrezko txanda zuei eskaintzeko lehen kaletik azken txandan, Santurtzi izango dugu, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Hondarribia, ofiziala direla denborak, epaimaitik bideo finixa konfirmatuta Jaun Andreok, Kabo beraz, behin-behineko zerkapen horretan hirugarren, euneneko batzuk, 50 begira, 2 puntuko aldea, markatuko dute Kabo, San Pedro eta Donostiarraren artean. Iragarkien ostean Jaun Andreok, Sestaoko 17. banderari dagokion, ohorezko txanda.